ostiral honetan. Sakabanaketa politikaren helburua preso politikoa bere ingurune familiarretik, afektibotik, kulturaletik eta sozialetik ahalik eta gehien aldentzea da. Euskal preso politiko gehienak Euskal Herritik 700 eta 1100 kilometro arteko espetxetara eramaten dituzte. En los 23 años que dura la dispersión, han fallecido en las carreteras 16 familiares y amigos, en diferentes accidentes. En lo que va de año ha habido 40 heridos en las carreteras, algunos de ellos graves. Aunque la mayoría política y social, la misma sociedad, pidan que se respeten los derechos humanos de todas las personas presas, los gobiernos español y francés no responden a esta demanda. Guztion indarrak batu behar ditugu, sakabenaketari eta neurri krudel guztiei amaiera eman diezaiogun. Hori dela eta datorren urtarrilaren 12ko herri mobilizazio orokorrak berebiziko garrantzia du, oraingo blokeo egoera gainditzeko. Hacemos un llamamiento a todos los ciudadanos para que tomen parte en las movilizaciones de manera activa, con apoyos personales y colectivos. Para ello hemos creado una página web, www.urtarrillagamabi.com. Lainoa lainora doa, baina gu herrira goaz. Aldi batetan kotxistiku larri bat eduki genuen. Estatu espainolean ekarri zuzenean Soto eta Navalkarreon 2 urte egon ondoren eraman zuten Jaenera. Eta orain Jaenen dago. Isolamenduan egin ditu 7 urteak. Ilusioa dira poltsan daramazkizunak, biozian daramazkizunak, eta bidei horretan daukatzun lagunkide berriak eta lehengo batzuekin elkar konpartitzea bidei hori. Ilusioz eta baita ere preokupazio ikaragarriz. Azkeneko 6 hilabetean bezarkatu ezinik ari gara, bakarrik gure kontatua da 40 minutu eta kristalean aurrez aurre, eta 6 hilabete hauek izaten ari dira izugarri fuerte. Nire mutilaguna 15 urte egingo ditu espetxean, espetxe ezberdinetatik pasa da urte hauetan, Karabantxer, Valdemoro, Okaina, eta azken 3 urte hauetan puerton dago. Urteko semea daukagu. Urtasuna, tristura, kezka, odoritasuna askotan, baina era berean indarra ere etorkizunari begira eta jarraitzeko bidai hauek egiten. Besterik, jarraitzea lanean, jarraitzea borrokan eta lortuko dugula. Eta bete ditzagun Urtarrillak 12 Bilboko kaleak.